Bueno, funtzio honetan ikusten duzu egitura pixkate aztertuta funtzio hau berreketa moduan ipin dezakegula. Hau da, dana idaz daiteke era honetan. Funtzioa da berretura bat, non berrekizuna x gehi erro x da, eta gero berretzailea bat erdi dugu. Beraz, erabiliko dugun legea, deribazio legea izango da berreketena. Funtzioa deribatzen dugu lege horrek esaten duen moduan. K, hau da, berretzailea, gero. Berretura bera idazten dugu, baina orain berretzaileari bat kentzen diogu, bat erdiken bat, minus bat erdi, eta gero, uprima, hau da, deribatu behar dugu, oinarrian dagoen funtzioa. Kasu honetan, x gehiago x. Orduan, ikusten duzu, emaitza geratzen dela bat erdi. Orain, erroketa hori, hau da, minus bat erdi hori, berretzaile positibo ipinez, zatitzailean ipiniko dugu, eta orain deribatu behar dugu funtzio hau. Funtzio hori batuketa bat da. Eta batuketak deribatzen dira, dakizun moduan, deribatzen batugai bakoitza, eta kasu honetan, agertzen diren batugaiak, u eta v, izango dira x eta erro x. Orduan, xen deribatua, hori erreza da, bat da. Eta gero, daukagu, v-ren deribatua, hau da, erro xen deribatua. Baina, kontuan hartzen badozu, erro x deribatu behar dugunean, berreketa moduan ipin dezakegula x bat erdi moduan ipinita, deribazioa berriro berreketaren legearekin egingo dugu. Berretzailea, berretura, berretzaileari bat kenduta, bat erdiken bat, minus bat erdi, eta gero, oinarriaren deribatua, xen deribatua, bat. Orduan, emaitza geratzen da zenbakitzailean bat, eta izendatzailean bi, eta x bat erdi. Baina guk ja ipiniko dugu errodura moduan erro x. Bueno, orduan hori izango da hemen sartu behar duguna. Orduan, zer ipini behar dugu hor? Bat gehi, bat zati, bi erro x. Orain, geratzen da bat, zati. Bueno, hemen egingo duguna izango da, bat bider bat geratzen denez, bat zenbakitzailean eta izendatzailean bi. Bider eta orain erroketa moduan ipiniko dugu, berretura hori, era honetan. Eta hemen, bat gehi, bi erro x. Segitzen dugu, pixkat itxura zinpliagoa emateko, geratzen da bat, zati, bi erro x gehi erro x, lehengo biderkagaiak, esaten duena, eta bigarren biderkagaian, zatitzaile komun ateratzen dugu erro x. Bi erro x. Beraz, bi erro x, gehi bat geratzen da zenbakitzailean. Hemen, egin dezakeguna da, biderkadura egin, zenbakitzailean, bi erro x gehi bat batekin biderkatuta, eta izendatzailean, bider bi, lau, gero, erro x, beste biderkagai bat, eta azken biderkagaia, erro x gehi erro x. Zatitzailean dagoen biderkadura hori egingo dugu, errokarratu biak elkarrekin biderkatuz,
erro karratu baten barruan ipiniz, lau aurrian dagoela, eta errokizunean x eta parentesian x gehi erro x. Erroketa barruan geratzen dana, zatitzailean burutuko dugu, zenbakitzailean bardin utzita, eta esan dugun moduan, barruan biderkatzen dugu x karratu gehi x erro x. Funtzio honetan ikusten duzun funtzio nagusia arko tangentea da. Eta orduan, arko tangentea lege honekin deribatzeko, identifikatuko dugu zer dan u. Arko tangente u, kasu honetan u izango litzateke zatidura hori. Orduan, lege horrek esaten duenaren arabera, arko tangentearen deribatua izango da u', hau da, zenbakitzailean deribatu beharko genduke zatidura hori, u moduan identifikatu duguna, eta izendatzailean ipini beharko genduke bat gehi, eta orain zatidura horren karratua. Ikusten duzu, hemen egin behar dugun deribatua zatidura batena dela. Nik nahiago dut, zatidura horren deribatua kanpuan egitea. Eta gero, dagokion tokian ordezkatuko dugu. Hau da, deribatu behar dugu, zatidura hau, bat ken x, zati bat gehi x. Eta lege honek esaten duen moduan, zatiduraren deribatua da. Hemen, ipintzen dugu zatitzailean, ipintzen dugu, zatidura horrek izan duen izendatzailearen karratua. Eta hemen idatzi behar dugu izendatzailea deribatu gabe, bider zenbakitzailea deribatuta. Bat kenek izen deribatua 0 ken bat, hau da, minus bat. Ken, eta orain alderantziz. Orain, izango da izendatzailea deribatu barik utzi behar duguna, eta zatitzailea izango da deribatu behar duguna. Hau da, zatitzailearen deribatua bat, bider, zenbakitzailea deribatu gabe. Berdin, bat gehi x karratu, hemen, eta hemen. Hasiko gara biderkatzen minus bat parentesi horrekin, minus bat ken x, ken bat gehi x. Ikusten duzu, x eta minus x elkarrekin ezabatzen direla, eta emaitzan geratzen da minus bi zati bat gehi x karratu. Hori izango da, orduan, hemen ordezkatu behar duguna. Eta orduan, gure deribatua era honetan geratuko da. Hemen, ipini beharko genduke, orain kalkulatu dugun deribatu hori, eta izendatzailean bat gehi parentesi horren karratua. Zatidura bat denez, egingo duguna da zenbakitzailearen karratua eta izendatzailearen karratua ipini, zatiki algebraiko hori batua alixateko alboan dagoen bat horrekin. Beraz, hemen geratzen da minus bi zati, bat gehi x karratu, zati, hemen, izendatzailean, izendatzaile komuna, bat gehi x karratu geratzen da. Eta hemen, geratuko da, bat gehi x karratu, gehi bat ken x karratu.
Orduan, eukiko duguna izango da. Minus bi zati, bat gehi x karratu, eta hemen, biderkadura nabarmenak garatuta, geratzen da bat gehi bi x gehi x karratu, gehi, bigarren biderkadura nabarmena, bat ken bi x gehi x karratu. Eta hori dana, zatituta, bat gehi x karraturekin. Ikusten dozu nola hemen, elkarrekin desagertzen dira bi x eta minus bi x, eta orain idatziko duguna da eskarraskuma guruz biderkaketa hobeto egiteko. Honela, zati, bat gehi bat bi, eta gero x karratu, gehi x karratu, bi x karratu. Dana zatituta, bat gehi x karraturekin. Zatiketa egitean ikusten duzu izendatzaile biak bardina direnetik, simplifikatuko direla, eta guruz biderketaren emaitza izango da minus bi, zati, bi, gehi bi x karratu. Eta zenbakitzaile eta izendatzailea birekin zatituta, minus bat, zati, bat, gehi x karratu.